Euskaltzaindiko onomastika zerbitzutik esan duzkuenez, ez da erreixa Aramaixoko lehenengo abizena, zein izan zen, Aramaixon erregistrarutako lehenengo abizena, zein izan zen, jakikia izan be, Elizate ezberdinen dokumentazioa ez da urte berian, azten segurenik mendien puruz, liburu batzuk galdu egin zialako. Askoagan esaterako 1551 da, lehenengo liburua atzean ikusten duzuen barajuenen bestalde, 1734. Hori dana kontutan hartuta, gaur Askoagaraino etorri gara bertan dauelako erregistrauta Aramaixoko lehenengo bataioa esandako moduan 1551. Martin Lasaga izan zen bataio horren protagonista, Martin Lasagaren bataioa da bertan erregistrautakoa, eta gaurko honetan bere ondorengoekin egin jogu hitzordua. Horretarako Askoagan dauen Zabola ausunera joango gara, Lasaga baserrira. Ana eta Roberto Lasaga, atzaldeon. Atzaldeon. Zuek hemengoak Lasaga baserriko seme-alabak zai, eta Martin Lasaga, hemen Askoagan eta Aramaixon erregistratutako lehenengo pertsonia, bataiatutako lehenengo pertsonian ondorengoak. Hori, zuek basekitzen egin aurretik, euk esan aurretik, bat-ematek pista mate den munda daukan, edo ez? Dokumentuetan, bagakigun dokumentuetan agertze zala, baina lehenengo kusanik eta ez... Ez zuk gainalako, Espaldik kusala, baina... Hori, baina zuek piztian gainen zeu zein, ez da? Ez badakutze etxian dokumentazioa... Izkuen oindala urte batzuk arbol genealogiko bat, eta horra agerketan da. Baina, lehenengo kusanik eta olako kontik ez. Bai, ez da, oin badakigu. Oin badakitze hori. Lasaga zaizuek, baserrixa berabe Lasaga da, eta kuriosua da hori bai, ez da, izan be Martin Lasaga hemen jaixo zan, lehenengo bataiatu hemen jaixo zan, eta hainbat mende eta gero, familia berdinean jarraitzen dau. Arrogotuko modukoa, ala? Edo zebendako naturala, nola bilesateko? Arro nik uste dut, danok sentiruten gaila gure arbazuekin, eta baina hainbeste urtien irautie, arro egotik edo. Arrotasune apurbat emuten dago, ez? Jarraiketia Lasaga... Etxian, ez da? Etxekuek mantentzia. Nara, pentsa egin dut 1551 Lasaga baserri hori eta gaur egungoa, itxura aldeti behintzat, antz gutxi ukiko behila, ez da? Hau, barriztuta dauen baserri xagabe, baina goixotan gainera. Bai. Holan, dokumentutan agerketan dana, 1782 obra potenti itxuri egin zen, eta, gero arrazkero, azken txukundue, 2008 zen ninde dago. Ja, azkena, Guk ezauketan daune barrutik eta distribuzio eta entzunde lehen bai hauela, ez dakit lehen... Amai entzunde bera etorri zanien hona bizitzen da, kortinak eta, ez dakit, holan, asiet, hotza eta baina, oizan lehengotan gero ja uste dut egin zala... Guk ezauketan daune, distribuzio berdine dau, bai. Hemen inaldugu imagen bat edo, 1900 eta 1909 zelakoa zen, ez da? Aldatu da ezain beste, baina aldatu da, ikusten da aldatu dela. Eta hau, ineben, margolarixa da... Mendarozketa. Hau, etxean ondo gordetakiko duzuen kuadroa izango da, ez da? Bere biloba nire lagune oin, eta... Eskatu duz, ondion. Hori da. Ondoen zeu dakotzu, ez da? Zeuen pinakotekara, nola bai esateko. Hori guztik dugu, aldatu da ezain beste, baina aldatu dala baserrixa.
Lasaga dako izena baserrixak, eta askok ez dago jakingo, latza bea zer dan, zeu iguai, baina esplikatu guzu, zer da latza, zer da zeuen abizenari eta baserrixari berari izena emuten xauena. Latzaga, esaten dugu edala, hemen dau txarkotxo bat, hemen bajaketan dena, latzaga, Lasagan baserrixe dauela horren onduen, ero txarkue. Bai, latza errekastua dauen lekua, ez da? Baserrixa bera, ez dakit urtietan uki dauen, ez dakit nekazaritzarako tradiziorik edo abeltzantzarako tradiziorik, danetik egin izan dozuen? Guk esakotan daune, betik abeltzaintza. Abeltzantzarako. Eta gaur egun, zorionez eta, bueno, ondio jarraiketan dago. Abeltzantza izaten. Lasaga dago hemen, aldamenean beste abizen ezagun baten jatorrixa, Lasaga Baster, hori da. Abizena bera baina, esan behar da, Lasaga bera nahiko zabalduta dauen abizena dela, ez da? Nola baiezeko, bai hemen Aramaixon, eta kanpoan baita. Zuek gainera, lehenguzina badakotzue, Lasaga, dana, bi aldiz dana, ez da? Abizen zabaldua hemen Aramaixon. Bai, eta bestakit, gare familia hundixek, eta nik uste horrek egiten dauela apurtxo bat jente asko goti, ez? Euki dozue jentia, galdezkaz ohiko esaten da, ez da? Jentia bere jatorri izan bila doianean, bere abizena jatorri izan bila doianean, bueno, hemen, Lasagan jatorri izan mentxe dau. Halako bizitarik eduki dozue zuek? Bai, etorri zen die Gasteiztik, Bilbotik. Bai, etorri ziren, porque Naparruatik. Naparruen beba dau Lasagan bat, baina ez dakigu hemendik edo beste nunbaitetik sortutakoa da. Nik uste dauela dorren bat itxuri egon bidau. Lasaga dorren bat edo... Baina, bueno, Aramaixokoena, zeuena. Hemen ingurukuek, hemendik datoz. Hor, Roberto, lehen kontu duzu, Atlantikoan beste aldian bai dauela, ez da? Itxuri bat ematzuk, bai. Bai, gondago, zuze... Ez, betorri ziren gazteiztar batzuk, pentsaurik Lasaga Baster zala Lasaga baserrixe, eta, bueno, trilingen hemen, eta eurokin barriketan gero, euren gurasuei gertatute, estatu batutako aeroportu baten, kolan hauela pasaportiekin, atzekuk esan zen, yo tengo el mismo apellido, esan zen, behitxu hauen atzera eta baltza zan. Eta, bueno, hori anekdota kontauzko du. Bai, irakusten duena hori, Lasagarrak Atlantikoan beste aldera be, joan ziala momentun baten. Eta nik, ez dakit, baina entzunde dauket, ero baten batek esan da, Lasagan batzuk azela, ez dakit nun, Latin Amerika zan, ez dakit, zelekuten, ez nazak ordean baina, egon ematen nigo labere etorte jatzuen, hori... Bisitan edo. Baina, gero arraskero ez doten zen. Momentuz ez dozue... Baina, basauela baten batek, hori, apellido hori, topou zauela, baina ez nazak horretan zelekuten zan. Txile zan, baina hori, esan dago, Atlantikoa beste aldean. Beste aldera basauela, beste norbait apellidoekin. Gaurko honetan bizitia geuria jaso duzu, edo bentera gaielako, Roberto eta Ana, eskerrik asko. Benetan, gaur geu hartzearen eta Lasagan inguruan, da Lasagatarren inguruan honi danak kontantzen. Eskerrik asko eta beste bat arte. Zuei.